sorrera, hau guaindik etzeola ere, guain dela, ja 15 bat urte, izan duzen pixkat, lehenengo pausoak eman genituna elikagai ekologikoen ingurun. Orduan garai hartan ekolapiko elkartia inguratu zitzaigun, pixkan haien proposamenakin, aurreskoletan bazabiltzala lanketa hori ginez, onartu genuen, momentu hartan batzorde orokorran zauden irakasle guraso eta barrek ikusi zuten proiektu interesgarria zela, intzen sensibilizazio kanpainatxo bat, eta hori izan duzen lehenengo, hasi ginen elikagaiak sartzen, orduan izan duzen barazkiak, lekariak, frutak eta zerealak. Lau talde horiek izan duzen ekologikoak. Zauden pauso batzuk emanak, igual zailenak izan daitezkenak, labore gurekin kontaktuan jarri zen, aholkularitza eta iteko beste pauso bat emateko. Labore Barso da 2017 urtean herri ekimenez sortutako irabazi asmorik gabeko elkarte bat, osasuna eta zaintza eta lehenengo sektoraren bultzada ardatz hartuta sortutakoa. Orduan, azkenen jartzen duguna da zaintza erdigunean, zaintza bai gure osasunarena, bai ekonomiarena, bai ingurumenarena eta ekoizleena ere, ez? Azkenean hor, ikusi dugu azkeneko urtetan lehenengo sektorea gainbeheran doala, orduan, etorkizunean eukiko baldin badugu nork ekoitzi, behar dugu, lan baldintza guzti horiek duindu behar ditugu, ez? Orduan, hor bai ari garela zubilan bat egiten, ezagutarazten, ekoizle eta kontsumitzaileak harremanetan jartzen, eta pixkat ohartarazten ere kontsumitzaileak ze botere dugun kontsumitzaile bezala, ez? Transformazioak eta planteatzen direnen bi fase edo egoten dira, lehenengo fasean juten dira produktua ezagutze aldera eta gaur egun existitzen diren menuan aldaketak egiten, baina menuak bere hortan gutxi gora bera mantentzen, eta bigarren fase baten egiten dela da menuen eraldaketa osoa, hornidurarena, eta baina horrek eskatzen du talde anizkoitz bat sortzea, hezkuntza proiektuan parte, hezkuntza proiektuko agente desberdinekin, eta bar. Ikasturte bakoitzaren ondoren berriro biltzen geha, iraiakin aurreskolako zuzendari bezala eta Igor Sukaldariarekin bai, eta pixka jarraipen bat egiten da, ez? Ikusteko ze zailtasun dauden, eta orduan gaur egun adostu zena zen guri deitzen digute astelenean, eta zer beharko duten hurrengo asteko menurako esaten zaigu, eta guk horietatik bertako nekazari txikiekin zer hornitu dezakegun esaten da, eta gainerakoa gumendira eskatzen da, ez? Kalitatea asko zobio da hemen. Eta horrek, asko egiten du gustago lan egiten zu, eta dena freskoa da, eta sumatzen da. Eta bakarri gauza da nekazaritza oso menpekoa dela ere eguraldiarena, ez? Orduan, zuk landatu ezakezu ekoizpen guztia, lursail guztia bermatzeko hornidura bat, eta gero xomorra sartu edo eguraldia tarteko ekoizpen hori ez atera, ez? Orduan zailtasuna nik uste hor da hola, ez? Zako erresa da, erresa izan da bidea, bai, aldaketa bat ere kostatu, erresa izan da. Familiek bereziki asko baloratzen duten kontu bada. Eraikinan bertan argi dago zentralidadia dula sukaldiak, eta ez dagoela ez bazter batin, ez atiak itxita, ez inorrek ikusten ez duen toki batin, aurreskolara sartu eta lehenengo gauza ikusten dena ia sukaldia da, eta jola pentsatu zen nahita. Eta harritzen dira, hastian bitan jaten dute barazkiak vaporian, azak, azaloria, azamoria, lombarda, azen nahiuk, bestik, eta harrituta berez hasten dinin hasiren familiak, harrituten dira, jaten dute, jaten dute. Gara, hemen prozesua da, esan dut hau ez da honea etorrita, ala, bapatin dena jaten dakite. Osa, hilabete bukaeran egiten da hurrengo hilabeteko menua. Eta gutxi gora bera jakinta ze ongo den, hola egiten dugu. Orduan, azkenen kontsumitzailea zaintzen dugu, dudik gabe. Hasteko horrelako oparatasuna beraien esku jarrita, ez? Azkenean askotan dendera sartzea eta ikuste zuzen nolako produktua ditugun, ez? Eta da luxu bat, ez? Dudik gabe. Dizut esan zenbatekoa zen,
Bino hor ez dago gurasun arazoek ez dago. Eta guain, azkeneko txanda honetan, hornitzaileak epatu dugunez, hornitzaileak aldatzeko honetan, kalkulua intzen eta menuko 14 zentimo zen. Orduan, ingenuen, noski, hori partekatu zen guraso ordezkariekin, intzen, dagokion batzordian eta organuan aipatu zen, eta hau batez, hobetsi zen. Jendeak pentsatzen du oraindik gaur egun garestigoa dela, ez? Eta azkenean inguratua gaude Oiartzunen azalera handi guztiez, Lidl salbu, beste guztiak inguruan dazkagu, eta egin izan ditugu merkatu ikerketak produktu taldetik bideratuta, eta horra adibidez ikusi dugu 20 eta 40 artean merkeagoak gehala. Nik uste, hezkuntza zentroetan sortu daitezkela talde anizkoitzoie gai horri zentralitatea eman eta hasteko hezkuntza proiektu bezala lantzen, ez? Ze azkenean, eraldaketa hori etorriko da, bestuta baldin badator gurasoen aldetik, etxeko elikaduran ere txertatua baldin badago, hemen hitz egiten ari gehan kontzeptu guzti hauek, ez? Eta dudik gabe ere bai, dagoeneko dazkaten menuetan hobekuntza asko egin daitezke jungabe 100% bertako nekazari txikien barazkiekin hornitzera, ez? Orduan ikuste bai lekaleak diala, bai arrozak direla, zerealak, olioak, egin daitezke dagoeneko existitzen diren ekoizleek badute horri erantzuteko gaitasuna, eta gero barazkien kasuan ere eragiten jarraitu behar dugu, lurrak jarri daitezen alokairu simbolikoen truke nekazarien esku, duintzen jarraitu behar ditugu lehenengo sektoreko lanbideak, erakarri gazteak, eta pixka prozesu guztia lotzen jarraitu, eh? Oso ongi jate dute, oso ongi, bai. Oso ongi, gainera tortzen dianen karruaken galdetzen dugu eta esaten dute, oso goxua, igual, tortzen badia galdetuko dugu, posiko zute. Beira, 1983an, ni neon koordinatzaile bezala eta pasagenuen ikasturtea, 82-83, pasagenuen ikasturtea eztabaidatzen eta aztertzen jangela eta zerbitzuen beharra. Ze aldaketak ematen ari ziren familietan, lehen beti erreferente bat zegoen etxean janaria prestatzen zuena, eta pixkanaka emakumea, gehienetan emakumea, hasi zen etxetik kanpo lan egiten. Ikastolen parte da. Jangela da ikastolako beste zati bat gehiago. Gimnasia dan bezala edo jangela estruktura barruan dago. Eta hori organigrama osoan sartuta dago, noski. Eta gelatan lantzen dute, eta... Helburua da integratzea, ez? Sukalde hori tailer modura aberatsa dalako. Baino, jangelako hezitzaileak, dia zaintzaileak, orain arte, dia etxean dauden gurasoak, formaziorik gabe, eta hor albideratzen jundia formazio batzuk, beste modu batea harremantzeko ikaslekin, mugak nola jarri, baino goxotasunez, eta ez erritaiteagatik, eta hor aldaketa handiak egon dira, eta jarraitu behar dute. Zegero sartzen da, jangelako zaintzaileen hezkuntza eta dana. Nik uste dut hemen daukena, azkenengo daukena oso garbi da, nahi deula etxeko goxotasuna eta lasaitasun bat egotea. Orduan guke baita saiatzen gara baita, bereekin lasai eta goxo egotea. Ez diegu derrigortzen bazkaltzen ez da, azkenen gonbidatu egiten diogu jatea, baina ez diegu derrigortzen. Hori baitako garbi. Eta berez, nik uste horrek egiten du eragina daukala bai. Gauza da, iraien martxan jarri eta azaroan guraso talde bat elkartu zan esanez ea posible zan beste elikadura mota edo beste janari mota eskaintzen. Orduan, denbora guztin zalantzan bezala geunden. Eta egia esan, orduan hasi ginen ezagutzen, zertzan catering bat, eta ez zitzaigun gehiegi gustatzen. Dena hori, industriala, handia... Ikastolan bertan artezkaritza kontseilua da, eta hor jangelako gora bera guztik eztabaidatzen die. Eta artezkaritza kontseilun gurason ordezkarik daude, langileen ordezkarik, gurasok, zuzendaritza. Eta alde hortatik bai mintzat eztabaidatzen da, eta badakite. Gero ez dakit no arte iristen gehan familietara, hori danak esplikatzeko baino.
baina bai ematen zaio, nik uste dut garrantzia hori ematen zaiola. Bai. Jangelakin entzuten duzu prezio alderaketa hori, okeja hori, ez? Baina ez da bereziki garestiegoa bertan, eta bertako produktuk sukaldatzen dielako, erosten dielako. Nik uste dut, azkeneko urtetan, jangelak izan duen igoera hori, dala merkatun, saskia, danok bakoitzak badakigu etxen zenbat kostatzen zaigu, da zenbat ilotzen nahi da. Nik uste dut, linea hortan di joala. Orduan, hortane, bermatu nahi izaten dugu ikasleek goxo etea eta ondo zainduta etea. Orduan, hor daude bi frente. Bat da, elikagaiak ume bakoitzeko zenbat kostatzen den, eta hezitzaile bakoitzak zenbat kostatzen da, eta hoi bik osatzen dute prezioa, eta ez elikagaia bakarrik. Hortxe dijoa, bale. Gero baditugu beste linea batzuk udalakin, beste hitzarmen batzuk, eta saiatzen gea arek ematen digun dirukin, diru laguntzakin, hoi konpentsatzen. Baina inoiz ez diru ateatzeko, inoiz hoi udalak ere ez liguke utziko datzukun hitzarmenan baitan. Hasiera izan zen, guazen goxo jangela gertuko jangela egitea, eta baita ere bertako herriko dendetan eta baserrietan erostea produktua. Ez hainbeste agian kalidadeari begira, zan pixka bat etxekotze hori. Bestaldetik baitan nik uste dela bertako gurasoek daukaten lasaitasuna, bertara biltzen dituzten umeak ze jateuen badakitelako. Jangela txikia da, saiatzen gera dena bertan-bertako egitea, aldan gertuenetik erosten, eta garaian garaikoa jartzen. Nik uste alde hortatik gurasoak nahiko lasai daudela eta lasai biltzen duela. Hiri baten igual zailagoa da. Zu benetan konfiantza ematen bai duzu bertako baserritarrei edo bertako produktuak ekoizten dituztenen artean, nik uste beraiek bueltatzen dutela, eta egin daitekela. Bai, hemen azkenengo denan gaude inguratuta, naturan inguratuta gaude, orduan askotan juteie baratzata, basoa, hemen baso txikia, hemen goiko baratzeta baita juten die, bai. Hemen ez dena eskun daukau, naturan inguratuta gaude, orduan, bai, dena ikusten dute. Beraientzako eguneroko gauz bada. Herri bertan baratza pilo badauzkeu, herri erdin baratza handi badau, bai. Gero junda garatzen, beste ikuspegi hori, eta garbi geneukan, bertako komertzioan gure gurasoak zeuden baita ere. Orduan dena kate bada, eta interesatzen zitzaigun. Bertakoei lana ematea, bertan konsumitzea, eta gertuko izatea. Eta gero, nik uste asko zala ezagutzea zer jaten zuten gure umek. Menua ni saiatzen naiz diseinatzen, gero beste guraso batzuk errepasatzen du, dietista danak, dena nongi ekilibratua dagoen ikusteko. Eta hortik hasita, zer behar dauzkaten arabera, eta herrin zein daukaten eskura eta zer daukanakin, neure diseinatzen dut, horretarako. Asko gurasoa dira, bertako hornitzaileak, ditzen dugu bezala, lakteoena, baserri txiki asko dago, produktoreak, ekologiko lan egiten dutenak. Benetan ezautzen donak, nola egiten dien, hemengo hornikuntza guztik eta egiten dula herrigintza, ezakit nola esan, herria biltzen dula. Ikastolaren lema da, herritik herrira, eta herria nazi eta ezi. Nik uste toi danak egiten dula olako komunitatea indartzea eta bai. Gero ikusi dut, sukaldea txikia da, ez dago almazenerako toke hondirik ere ez. Orduan horrekin kontatzen dugu, jende asko moitzen dugu produktua, beti freskoa. Hau da gaina sukaldari batentzako, sukaldaria den batentzako askoz ere berarentzako bakarrik ere askoz ere aberasgarriago da. Dake produktua zuk hasieratik zuk barregatzen duzun. Nik beti esan dut, hau ez da beste toki handiak, katerinak eta dira jana egiteko fabrikak dira. Hau ez, hemen jana sukaldatu egiten da, goxatu egiten da. Hemen ez daukagu olla rapidarik, ez daukagu hemen dena sutan, goxo, goizian goizetikan, eta aldan produktikorenakin, noski. Ezinbestekoa, nik uste, da beste modu bat, beste moduetako bat integraziorako. Eta garrantzia emateko herrian. Eta garrantzia emateko benetan bertako eskolari. Ze hortan ere zailtasunak daude, komunitatea, ibarra osoko komunitatera ez gara iristen.
Hemen ikastoma dute jaten osasuntxu, baina etxen ez dute jaten osotxu, baina hemen ikusitu dutena etxea eramatu dute, etxen baita aldatzen hasiko die. Eta adin batetik aurrea, oraindik gehiago. Bideragarria noski bai, etzin behar dana da apustu eta egia da batzutan jangela, baino kateren batekin edo bestela ere defizitarioa dela esango nuke. Horrez dago ez irabazirik eta askotan hutsuneak daude ekonomikoki. Orduan berez da apustu bat egitea. Zertan sinisten dezun, horrekin tira aurrea eta hortarako behar da talde motorra edo taldean pentsatu eta taldean eragin. Ez da bakarkako asuntoa da, komunitate bateko asuntoa. Eta orduan apustu egin laike eta komunitatean eragina duela bai edo bai. Naiz eta urtez urte gutxitzen ari zaigun matrikulak eta kopurua, jangela mantentzen da edo handitzen da. Hoi seinale badala iruditzen zait. Jangela maitea dugu denok. Horrela egingo bagenu beti, toki guztitan, aldatuko genduke ekonomia goiti bera, baserritarrak aurrera aterako lirateke, bertan gehiago ekoiztuko litzateke, nik uste dut baietz.